Goizeko 8:00, Manolo lanera doa. Gaur gertadakioken txarrena biziko du. Mugikorra erori egin zaio. Mugikorren erorketa izurritea zabaltzen ari da. Honen aurrean kaltetuek segapoto berria erostea aukeratu dute. Egoera larria da. Patxi ordenagailuaren aurrean dako. Bideo bat ikusten ari da. Zutitu eginda. Bazkaltzeko ordua du. Hainbat azbeteren ondoren. Halako batean itzuli eginda. Baina beranduta. Argiaren faktura beldurgarria izango da. Abaltzizketako ospitale zentraleko medikuen aholkua garbia da. Ordenagailua itzaltzea gomendatzen dute. Ira berean, sakelekoei bigarren bizitza bat ematea aholkatzen da. Honako aprobatu dutenak pozik daude.